Etorri jatazan Ordiziko eman eurre taldea, kirol elkarte bat da. Eta, egiten dauri urte birik baten, edo lau urterik baten, ez dakit, 24 orduko kirol ekitaldi egiten dauri ez. Eta gonbidatu hostien joateko rekord bat ipintzen. Ez hostien, zeien bor, 30 minutuen bagiteko kapasan nintzen edo zer. Eta, egin ginen da, urten zan. Eta nola prestatu zinen horretarako, rekord hori jartzeko? Ni orduen aizkoan ibiltzen nintzen, egie da hor momentuen 3-4 neska bakarrik egoten ginela martxan, eta ibiltzen nintzen etxean, aita eta bikoteagaz, andonigaz, baina momentu betetik bestera okurri diakun itzolatutxa eta Julen Larreagan aiotea, bai teknikoki eta aizkora aldetik materiala hobetzeko, eta eurek hasi bilin nintzen 3 hilabetean eta pirilak 16 baten ginen errekora. Esan dezagun duela 10 urte emakumeen aizkolaritza apalago zegoela, ez da? Gaur egun beste indar bat, beste ikusgarritasun bat daukala esango genuke. Uste duzu gaurko aizkolariek marka hori hausi ezaketela? Bai, inongo dude barik. Baina inork ez du hausi? Ofizialki ez, baina azkenengo 10 urteetan egonda kriston gorakada, bai emakume kantidadean eta nibelean bai, ez? Azkenean lehen iten ginu zen denborak, oinaz oso betu dire, eta, ez dut esango edo zeinek ez da baiten, baina, aizkora munduen dabilen emakume bat momentu honetan preparetan bada, nik uste dut gai izango zala. Gauza da, ofizialki egitea, ez? Egitea, ez da? Haizu, politia litzateke, ez da? Animatu ezagun norbait animatzen baldin bada horrelako errekor bat egitera, hori aizkorarentzat ere ona da, eta ikuskizunarentzat ere ona da, eta ea horrelako zerbait bakarren bat ateratzen den erronka hori jartzera. Nik beti anima egiten dut jente, azkenean zenbet eta gehiago garen, kulturalki nik uste dut kirolantzat behona dela, eta eskaela, egoistak izin behar eta nirea eta nik oin 10 urtein hauen, eta egia da, akorda huena zela egiten. Eta, txapelketetan eta lan diferenteak dienez, denbora diferenteak dire, baina badauz neska asko hori iteko gai direnak.